Azken urteotan, Josemi Zumalabeko kideok borroka moldeen inguruan gogoetatzeko espazio bat izan dugu, eta oraintsu Argiako lagunekin elkarlanean, aliantzak eta herri mugimenduen inguruko esperientzia batzuk zabalduko ditugu bideo elkarrizketa formatuan. Kaixo Alaine, hemen gaude herri mugimenduak eta aliantzien inguruan hitz egiteko, eta lehenengo jakin nahiko genuke zuzenolako taldetan parte hartzen duzun. Ni Irakasitako kidea naiz, eta udaran Irunen zegoen egoeragatik Harrera Sarean ere sartu nintzen, eta hortxe nabil. Nola ulertzen dituzu aliantzak herri mugimenduen artean? Herri mugimenduen baitan nola jorratzen dira aliantzak? Zer esan nahi du zuretzako aliantza bat garatzea? Aliantzak ikuste ditut beharrezkoak herri mailan eta gehiago kontestualizatuz Irun mailan bete kontsideratu delako hiri bat, baina herri gisa funtzionatzen duelako asko eta herri txiki moduan. Eta herri txiki batean jende gutxi dagoenez eta hainbeste kolektibo daudenez muga dela eta hainbeste hainbat faktore dela eta aliantzak oso garrantzitsuak dira herri honetan proiektuak aurrera eramateko eta Irungo Harrera Sarea bezalako herri mugimendu bat erreala izateko eta benetan aurrera jarraitzeko eta ez bakarrik hasiera batean indartsu izateko eta gero aurrera jarraitzeko. Harrera Sareak egin balin badu gorantza eta berantza hilabeteetan zehar eta neguan eta aliantzari gabe luke lortuko gaur egun bizirautea edo existitzea. Orduan ikuste dut oso garrantzitsua bizirauteko. Eta izan daiteke aliantza espazio aldetik, dela kaxietak asko eskaintzen duena, kasu honetan, edo izan daiteke aliantza ez dakit ez. Adibidez Irungo Harrera Sareak eskaintzen dituen laguntza ezberdinetan ongi etorrik ematen dien laguntza hortan ez, eta beste kolektiboa jakitea bertan daudela eta... Aliantza, koordinazioa, elkarlana, hitz ezberdinak erabiltzen ditugu eta bi galdera egin nahi nizkizuke ez. Lehenengoa da, zertan datza ezberdintasuna bat eta bestearen artean, zure ustez, eta bigarrena zergaitik dan garrantzitsua aliantzak egitea, ez? Nik uste dut garrantzitsua dela aliantzak edukitzea, herri berdinean gaudelako eta azkenean egiten ditugun politikak oso oinarrituta daudelako hemengo kontestualizazioan, eta, aparte, behintzat kasu honetan Irunen kolektibo ezberdinetako kideak topo egiten dugulako eremu ezberdinetan eta ez balen baginen elkarri elikatzen eta ez balen bagenun kontuan hartzen bakoitzak egiten duen politika edo funtzioa esparru ezberdinetan ez bakarrik topatu garenean ez zuela zentzurik edukiko herri mugimendu batek, ez? Eta koordinazioa iruditzen zait garrantzitsua, baloratzen balin baduzu beste pertsonak egiten ari den lana bere kolektiboan, ez da gero amankomunean egon herri mugimendu batean, kontuan hartza pertsona honek proiektu hau sortu balin badu, nik bat egingo dut edo interesatuko naiz edo horrela, ez balin badago elkarren arteko interes errealik, aliantza bat edukitzea ez du zentzurik, koordinazio bat behar da, ulertzeko bakoitza zertan dabilen. Orduan zure ustez, aliantza bat garatzeko aurretik koordinazioa, elkarlana, elkarezagutza eta behintzat ez batak bestearen proiektuaren berri izatea ezinbesteko litzateke, ez? Eta aliantza izango litzateke gehiago gerora batera sortzen den hori, ez beste zerbait berri edo... Nire ustez, ez, eta esperientzia pertsonaletik abiatuta horrela izan dela pentsatzen dut. Eta ez bale bagenuke, Harrera Sarea uztailean sortu zen batez ere ongi etorri errefuxiatuagatik, beraiek hasi zirelako erantzun bat ematen, eta beraiek ez balin lukete harremanik Lakasitarekin,
edo koordinaziorik, edo aliantzarik ez zen posible izango udaran gertatu zena. Eta orduan kontuan hartu behar da ere, jakin behar zutela, udaran lakaxitak ez duela aktibitaterik, eta orduan zer eskaini diezaiokeen lakaxitak. Ez bakarrik kontuan hartzea lakaxita dago eta guazen. Bale, eta ezagutzen ez duten ontzat, udaran zehazki zer gertatu zen esplikatu alduzu ze hortikan sortzen da aliantza, ez? Nola momentu horretan ikusten duzue, baduzuela, ez elkarrekin zerbait egiteko beharra, eta... Bai, ongetorri errefuxiatuak aipatu dudan moduan, hasi zenean erantzuna ematen trenkeltokian lotan zeuden errefuxiatuei espazio baten beharra zuten, eta hasiera batean bakarrik juten ziren beraiek daukaten kale nagusiko lokalera. Eta ongi etorri errefuxiatuakeko batzuk jarri ziren harremanetan udaran lakaxitera etortzen ziren 2 pertsonekin, eta espazio baten beharra komunikatuta eta jakinda udaran hemen ez dela aktibitaterik egoten, onera etorri zen bere lan egitera ongi etorri errefuxiatuak, eta ondoren sortu zen azkar batean Irungo Harrera Sarea. Eta aliantza hori izan zen, hemen dauden hainbat kolektibo aman komunak eta batez ere aman komunak harremana zutelako ongi etorrirekin eta posible ahal izan zelako espazio ematea eta hemen garatzea proiektu hori, herri mugimendu hori. Eta momentu horretan nolakoa zen, ez? Bai lakaxita, bai Harrera Sarea kolektiboen egoera eta hor, zen nolako... Bale. Uztaian Harrera Sarea bere horretan etzan asistitzen, ez? Eta, lakaxitaren egoera zen udaran urtero bezala aktibitaterik gabe egoten da, orduan geldirik zegoen. Eta gazte asanblea sortu berria zegoen, eta zaukan asmoa udaran birartzeko eta bizitza emateko pixkat espazioari, eta Uztaian paralizatu ginen espazio ezin genuelako erabili eta espazio hori gabe uste genuelako eta uste dugulako ezin genuela gure ekarpena egin espazio honetan, ez? Eta, beste kolektiboi dagokionez, ongi etorri errefuxiatuak zehazki ezakitze momentutan topatzen zen, eta, ez dakit beste hola kolektibo importante dagoen, aman komunak suposatzen dut badagoela, baina ez dakit zehazki ze egoeratan zauden momentu horretan. Eta lakaxitarentzat ze suposatu zuen horrek? Hori, gelditu behar izateak, edo nola kudeatu zenuten hori, ez? Guretzat izan zen pixka bat begiratzea etorkizunera eta ikustea dena oso infinitua. Ez genekilako noiz liberatuko zen espazio hau behar honetatik, eta noiz hasiko ginen gu egiten gure aktibitateak. Orduan, gestionatzen genuen pixka bat itxaroten, eta gazte asanblea ez ginen biltzen, zen, esaten genuen egiten badago, baina noiz, zer. Eta egoten ginen, esperoan, eta gero erabaki zenean, koordinazio bilarak jarraitzen zuten egiten, eta erabaki zenean, hemendik joan inbergara, Harrera Sareakin ez eginda eta dena, hor hasi ginen berriz elkarlanean, eta urrian hasi ginen berriz, gure gazte asanbladak hau pixka bat, altxatu nahian ez gustatzen hitz hori, ez zegoelako, Harrera Sarea zegoen bitarten hemen bazegoelako aktibitatea. Hori bazan, eginkizun bat, eta garrantzitsua. Hori, egoten ginen asko itxaroten eta esperantzarekin eta azkenan hori gauzatu zuen lagundu genuen hemen desmontaian eta gero hasi ginen gure jardunak egiten. Aliantza bat garatzeko ezinbestekoa jotzen duzula aldez aurretiko koordinazioa, lago beste zerbait, beste baldintzaren bat, ez? Garrantzitsua iruditzen zaizun beste zerbait, ez? Aliantza bat martxan jartzeko unean, ez? Ze izango litzateke zenolako baldintzak beharko genituzke edo ze da garrantzitsua zure ustez? Gure kasuan, behintzat oso garrantzitsua izan zen, lakaxitaren ikuspegitik, Irungo Harrera Sareatik zetozten jendeak onera laguntzera ulertza zer den espazio okupatu bat, eta
Izan ere, hemen, guk saiatzen ginelako azaltzen, guretzat oinarrizkoa dela espazioan lan egiteko eta respetatzeko ulertzea zer den espazio okupatu bat, eta ze politikak eramaten ditugun, hau bestela, orain Arriasareak Martin Dozenera juten den moduan, lan egitera jutan, naiz eta Martin Dozeneak ez dien uzten Arriasarekoei baldintza egokietan lan egiten, baina, bueno, pixkat ulertzeko ez, sistema bat menpe dagoen erakunde batekin nola egin dezakezun lan bere espazio batean, espazio okupatu batean nola egin dezakezun lan, eta gainera espazio okupatu batean non udaran dagoen izugarrizko gainbera. Nik uste hori ulertza hemen dela espazio politizatu bat eta espazio okupatu bat, eta horren baita zaudela lanean, ez zaudela besterik gabe edo hainik eskinitako espazio batean edo zuretzat bat batean agertu den gazte kudeatutako espazio batean. Jakinda, Lakasita duela 2 urte edo duela urte bat ez zuten gazteek koordinatzen, baizik eta hemen zuen hainbat kolektibo ezberdinak. Eta uste dut dela beharrezka kontuan hartzea hori, gure kasuan. Bai. Orduan ez orokortuko bagenu izango litzateke oso ondo jakitea, ez aliantza hori bultzatzen ari diren, ez, herri mugimendu ezberdinen ezaugarriak zeintzuk diren eta antolatzeko moduak eta bueno, horiek errespetatzea edo horiekin bat egitea edo lako ez horbait? Bai, horrela ikusten dut nik, bai. Ze izan ere hori naiz eta udaran berak egon, honek daka funtzionamendu bat, hilabeterako bilera batzuk, eta horrek esan nahi zuen, Arriasarea hemen zegoen, ez eta esan daiteke berak egiten zuela eguneko erabilpen espazionena, beharrezko ikusten genuen beraiek bilera horretan sartza koordinazio, deitzen diogun koordinazio bileretan, eta beraiek sartu ez balira, egonek hau izango zen izugarrizko zoramena. Bale, sartu ziren, ez, eta orduan ezen zoramena izan, baina seguraski zailtasunen bat izan duzu, ez? Zeintzuk dira zure ustez, ez, horrelako aliantzak abiatzerakoan egon daitezken zailtasunak edo zeintzuk izan dira zuen kasuan. Dinot, hola, ez, nola baite, bueno, aurrera begira, ez, aldatuko zenuken zerbait edo kontuan zure ustez kontuan hartu behar den zerbait, ez? Izan zen nire ustez, hobetu beharko lizateketazela zen, bai Irungo Arriasarean eta Lakasitaren arteko komunikazioa, baina hemen ginean udaran. Gero hemen dijuntzirenean eta, bueno, nik uste dut nahiko ondo moldatu garela. Baina bai hemen ginean, hemen kontuan hartuta jende pila bat zegoela eta berez oso gutxi genekiela lehenagotik nola funtzionatzen zuen espazio eta nola zegoen banatuta bai espazio bakoitza, hori ez, elkarren arteko ardurak, baina sortzea beste kontzeptu bat orain dago Lakasita. Arriasarearekin eta orain Lakasita da beste zea bat. Ez da bakarrik Lakasita espazio okupatu bat, eta Arriasarea etorri da eta eraiki da, sortu da beste zerbait. Orduan, behar dira beste ardura batzuk. Udaran adibidez, janaria kudeatzeko janaria ematen zitzaien, bazkari ematen zitzaien, gosariak eta horrela, eta guk hemen baditugu politika batzuk janariarekin. Eta adibidez, dinot ulertzeko entzuten duenak? Adibidez hemen daukagu Labore, kilometro zero kontzeptutik abiatutako janaria, ez dakit oso ondo azaltzen zelako bertako kidea eta, bueno, ez horregatik bakarrik. Ulertzen da, ez? Janari, bertako janaria sustatzen da, eta garaian garaikoa, seguraski ez horrelako gauzak, ez? Gero ere badago Aldatxandera Hondarribin dagoen baratza eta hemen egiten da barazkien, barazkia bakarrik dira eta hori hemen egiten da barazkien kudeaketa, hemen badaukagu lorategi, jardin bat eta hau zaindu egiten da eta zaintzen da politika batzuk eramaten dira ere bai hau zaintzeko, adibidez erabili beharrean zerra elektriko bat, gasolina daukanez, hori erabilean segak imozten dugu, baina gero udaran hori ezin zen errespetatu normalaren moduan jende asko ez dagoelako eta hori mundu guztiak zapaltzen zulako, urte asko hori zapaldu gabe, hori kontuan hartuta, Lakasitak ze ezaugarri zituen eta zer izen errespetatzen, bien artean eraikitza ez, guk ere kontuan hartu behar genuen Lakasitak, Arriasareak ze behar duen migranteekin lan egiteko. Zer nolako erabakiak hartu dituzu edo nola egin duzue, ez, lan egiteko modu ezberdin horiek edo erritmo ezberdin horiek uztartzeko, ez? Zara dut, zailtasunei buruz hitz egin dugu, baina seguraski, ez, modu batzuk bilatu dituzue, zeintzuk izan dira, ez, horri aurre egiteko bideak.
ia egunero arduradunak etortzen zirela, egunero arduradunak etortzen ziren, arduradun ezberdinak, eta txandak egiten genituen, sukaldeko txandak, hori gehiago Harrera Sareari dagokio, baina gure hartan aliantza bezala ez zuen horrela koordinazio estrukturatu bat, ez? Gehiago zen oso improvisatua, elkar ezagutzen ginen eta genekigun nori jo eta aurrera ateratzen zen. Eta gero hori estrukturatu ezagun bakarra zen koordinazioko bilera horiek. Baina hori zentratzen zela asko Harrera Sarea. Baina hola bazenak gehiago, elkar ezagutzen gara eta ni badakizu zaudela kexeran, zaudela Harrera Sarean eta elkar komunikatzen ginen horrela, ez? Eta gero konfiantza ere zegoela denon artean, eta batez ere konfiantzatik gehiago hasi zen, gero aliantza bilakatzera. Ez, orain arte hitz egin dugu asko, hori nolabait kolektiboen arteko baldintzei buruz, ez? Baina zen nolako baldintzak egon behar dira, ez? Kolektibo baten baitan, ez? Aliantza bat bultatzeko edo aliantza baten partaide izateko, ez? Zakit. Hasteko pentsatzea, agian ezakizula zerrekin topatuko zaren. Ze aipatu izan moduan batzuek Harrera Sarea sartu zenean eta uste Lakaxitarekiko zaukaten irudia etzan gero errealitaten zegoen. Orduan, nik uste aliatu nahi balin baduzu eta onera etorri nahi balin baduzu elkarlan bat egitera eduki behar duzula pixka bat burua irekita zerrekin topatu zaitezken eta topatu zaitezkela eta gertatu zen moduan inkoherentzia batzuekin Lakaxitako kideen, ni neregatik hitz egiten dute, kideon aldetik, adibidez politikak egiteko orduan eta adibidez bertziklapenarekin, zuk uste duzu hemen gaula labur ezakizar eta saiatzen gara politiko horiek aurrera eramaten, baina gero askotan ez zela posible eta topatuko zela frustrazio batzuen aurrean. Eta nik uste dut beharrezkoa dela hori ez, pentsatze, bai herri mugimendu Harrera Sarea saiatuko dela egiten politika batzuk eta topatuko dela frustrazio batzuen aurrean eta gu ere bai, eta estereotipo horiek hautsi behar ditugula bietatik uste dugunatik eta saiatu ez dakit, ez? Irekitasuna edo, ez? Eta nola baitez espero ez dituzun gauzak kudeatu beharko dituzula pentsatzea, horrelako zerbait planteatze duzu? Bai. Bale. Bai. Oso improvisatu izan zelako gertatu zena kasu honetan. Suposatzen dut, eta oso berri, mugimendu sortu berri bazelako Harrera Sarea. Orduan improvisaziotik zetorren dena. Orduan ez balin bazatoz irekita eta esperientzia batzuk entzuteko preste eraikitzeko, zaila. Agian egongo dira beste aliantza batzuk, bi aldetatik daukatena esperientzia asko, bai beste aliantzetan individualki eta bai zeatan, eta igual beste baldintza eta behar batzuk behar dituzte aliantza gauzatzeko. Aliantza horrek bere fruituak eman dituela, espero zenutena eman du, nola baloratzen duzu orokorrean? Bai, nik uste dute eman dula espero genuna, ez? Azkenean, guretzako Lakexitarentzako Harrera Sarearekin batu izatea izan da zuzeneko erantzun baten batea zapalkuntza baten aurrean eta pertsona vulnerable batzuek aurrean, ez? Hau da, Lakexita beti izan da espazio bat izan dela urtez urte okupatuta gu hemen ginenetik, Gazte Asanblea ginenetik. Eta izan da okupatuta hainbat kolektibo ezberdinengatik, ez? Eta beti eman digu erantzuna eta elkarlanen ibili gara. Hemen daukagun, deitzen dugu Oiana, baina da sastraka batzuk, bertan bizitu eta hemen bizitu izan dira Rumania rigituak, eta beraiekin harreman eduki dugu eta lagundu diegu, eta Afrikarrak etorri baino horren lehen esan nahi dute. Eta orduan, uste dugu bai eman ditula bere fruituak, zen lehen genuen ikasitako esperientziatik, iritsi garelako beste realitate asko handiago batera, eta ikasi dugulako guk pila bat, eta gaur egun jarraitzen duelako bizirik bien arteko harremana, ez? Eta lehen elkarketa hasi aurretik, ez, hizketan ibili garela komentatu duzu, ez? Aurtengo udari begira ere espero duzuela, Lakasita berriz irekitzea eta horren inguruan zerbait aurreratzea bai? Bai, guk uste dugu
berriz irekiko direlateak izan ere G7 dator abuztuan, eta, bueno, entzun dugunaren arabera hilabete batez muga itxita egongo da. Eta udara honetan muga itxita ez, baina politika razistekin hainbat jendek ezin bali izan badute errefuxiatuek ezin izan badute pasa, udara honetan izango dela zorakeri bat eta inorrek ezingo dula pasatu, eta ireki beharko ditugula ateak erantzun bat emateko pertsona hauei, ez? Eta ez dakigu nola kudeatuko garen, zeren pasaian udaran azkenean jendeak pasatzea lortzen zuen. Osea, 3. saiakeran, 2. baina lortzen zuen pasatzea, eta alere hemen egoten ziren 100 pertsona inguru egunean, ez? Udara honetan ez dakite estimatzen zenbat pertsona egongo den egunean hemen. Eta, uste dugu irekiko dela, eta espero dugu esperientzia hortatik ikasi izana, eta lehen aipatu dudan moduan, errealitateen aurrean koordinazio bat sortzea beste fenomeno berri honen barruan, ez? La Kajita eta Harrera Sarea. Eskerrik asko, Alaia.